Bigarren postua gaur, Gipuzkoako itzulia oso ondo hasi dugu lehenengo bi egunak, eta sentsazio honekin korren pare egon zera gaur, imaginatzen dut esperotako tokian zaudela. Bai, esperotako tokian nago, bagenekien Hector oso azkar zebilela, eta, bueno, igotzen berarekin egon naiz, eta gero ja esprintean ezinezkoa izan zen irabaztea, baina, bueno, nahiko pozik. Nola jundira azkeneko kilometroiek Kalbarioko igoera bikoitzarekin, hor zuen bi bakarrik eta Magnat ere geratu zarete, ja limpia polita egin da, garbiketa polita egin da sakepen nagusia. Bai, Kalbario hasi baino lehen, tentsio oso handia zegoen, baina, bueno, posizionean sartu gara eta gero ja, bueno, lehenengo Kalbario hasieran ez gara hain azkar joan, baina gero ja bigarrenean bai, Hectorre jarri du erritmoa eta hirurak geratu gara bakarrik, eta gero ja, Mendararo aigatzerakoan, uste dut Durangokoa joan dela azkeneko kurban aurrera, baina, bueno, Hector irabazi dit, baina, bueno, oso sentsazio honekin. Horren pare egon da, bain danak zuen begira eta Magnatei begira egongo dira. Zer egin behar da Hector herri garaitzeko hurrengo bi egunetan? Bueno, saiatu ea baduen puntu txarrik, ez dut uste, baina, bueno, eta, bueno, ikusiko dugu lasterketak oso irekiak daude, eta edozein momentuan edozer gertatu daiteke. Hirugarren etapa edo laugarren etapa sailkapen nagusia iraultzeko? Bai, ikusiko dugu bihar Andoainen euria ematen dutela, así que ikusiko dugu. Zorionak. Eskerrik asko.